Palagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ni Lastotxapel jauna nauzu eta lehengo honetan kanalera. Eta lehen da bizikoz eta atxo robotekin lanen laguntzarekin, eta War Thunder jokoa dakarkizuet. Eta bertan, tankekin eta hegazkinekin bataiatzeko aukerak daude, eta orain honetan lehenengo kapituloa izateagatik edo lehen gameplay izateagatik hegazkinekin borrok egingo dugu. Honetan lau hegazki motor erabili ditugu bataila batean. Esan nahi dudana da, bataila batean hegazkin bat suntsitzen badute, beste 3 hegazkin erabili ditut batailan, eta laurak txikitzen badizkidate, ja kanporatuta gelditzen naiz, eta uste dut hegazkin bakoitzaren puntuazioa azkenean gehitu egiten dela. Gure helburuak dira tankeak eta antiaereoak suntsitzea irabazi ahal izateko. Tomado la iniciativa. Un esfuerzo más y la victoria será nuestra.
Ezaigu oso ondo atera. Egin nahi nuen jokaldia da, asuntzitu barka gara, eta Mantengamos la presión. La victoria está cerca. Aterako da puntuazioa. Ez da izan nire batarik onena. Izan zintzitu ditu tanke gehiago. Eta azkenean 283 puntu. Premionekin hasi du gehiago, eta bueno, hau izan da dela lagunok, hurrengora arte, agur.